Hau da, fruta osmosis bat, bale? Teknika osmosis izena entzute duzu, eta ez hau zer da, besteik gabe. Osmosi da teknika bat, baino, azaldu gizut errexena. Bai. Xerra plantxa egitezunean eta gatza botatzen duzunean, hor osmosi bat pasatzen da. Xerrak gatzan gustu hartzen du, eta gatzak xerran gustu hartzen du. Hoi osmosis bada, teknika bezala. Bai? Orduan, hauek Adrian Aiak egin zuten teknika bat zan, plater bat zan, sandia sangria izena zuen, eta orduan zan, sangria batian sandia jarri, enbasatu, eta itezuna da, bakoitzak bere gustua. Zapori hartu, ez? Orduan, gaurko kasuan egin duguna da, alde batetik atera dugu, egin dugu bat alkoholik gabe, eta beste bat alkoholarekin. Orduan, hau da prestaketa. Da tonika, granadina pixka bat, menta infusio bat azukrarekin eta urarekin, eta hori nastu, alkohole gabe eta alkoholarekin, eta alkohola ginebra bat dugu, eta hau besteik gabe, bolsan sartzen denean, fruta jarri, koktela jarri, eta enbasatzen zunean, aiziak entzien zaionean, besteik gabe egiten dena da, hemen kasu honetan musika dakagu, eta musika hau zan, hau atzo prestatu nun, hau zan bere kolore naturala hau da, eta koktelakin egiten duen kolorea. Zurgatu egiten du. Zurgatu egiten du. Orduan, bilak dazkate bai zukuak eta bai frutak, dakate bakoitzak bere bestean gustua. Orduan, zigor, zuretzako alkoholik gabeko koktela. Bai, mesedez. Kirolariak eta... Kirolariak, eta hau da, kasu honetan da, meloia. Eta eronasketa bat, ezberdinak egon emaldia, eta nahi badaina da, aurrak ero izan ezkero, alkoholik gabe, ero... Hori da. Nola da hau? Hau da, besteik gabe... Ustu, ez? No, aldetik hori dezakezu, ustu dezakezu, bestela dezakezu. Jan? Meloia jan, eta zukua barrura sartu. Osta, zeuna. Udarako beste freskagarri bat. Bai, eta hori da, gaurko menua, gaina ez, holako eguraldiarekin eta... Aproposa. Oso, benetan. Aproposa.